Eliza Goiburu 50 urteko ibilbide artistikoa ari da ospatzen Latires erakusketarekin Donostiako Kristina Enea Parkeko ingurumen honetarako. 19 ikusiko dugu Gabonetako kanpainak ere zer-nolako datuak uzten dituen. Gaurko saioan zehar plan asko ari gara mahai gainean jartzen aurretik dugun asteburu luze honetarako, beste bat dugu mahai gainean. Nisa Goiburu 50 urteko ibilbide artistikoa ari da ospatzen Latires erakusketarekin Donostiako Kristina Enea Parkeko ingurumen baliabideen etxean dago ikusgai Joseba Elorza. Erakusketa datorren astelehenera arte, abenduaren 8 arte egongo da ikusgai, pintura, eskultura eta poesia biltzen dituen 50 lan inguruk osatzen dute erakusketa. Nisa Goiburu, egun on. Egun on. Eskerrik asko gurekin izateagatik. Konta iguzu, zer topatuko du erakusketa honetan bisitariak? Ikusiko du gauza desberdina asko, baino denak gai batekin, naturana. Eta, lan desberdina die, urtetako die, eta teknika asko erabili ditut, erakusketa hau egiteko, eta gainera ere bai poesia idatzita espezifikoki, erakusketa honentzako. Orain dela ja urte batzuk inola Tolosan naturaldiakin. Egia da, ez? Teknika desberdina daude, obra batzuen kasuan pintura dela dirudi, baina gero gerturatu eta ez da pintura. Ez, urrutitio ikusten dana hemen, gainaz sala hontan guandio gehiago, tela metalika da eta jendea inguratu arte ez da konturatzen nola dagon inda. Baina lan askokin ditut, teknika honekin, ez dako juego, handia ematen du, joko handia. Eta, gainaz dare obra batzuk, segun nola ikusten dien, bi alderdita ikusi dezake, eta nik uste dut hoi ematen diola, tituloa Nada es lo que parece, Joaquín Araujok idatzi zona bere momentun. Hori da, zure poesiaz gain, Joaquín Araujo naturalistaren, testuak ere badaude. Nola egin duzue bi testuak, bion lanak uztartze hori? Ni, aspalditio idazten dut, nik ez esaten dut poesia narratiba, nik ez naiz poeta, baino impresiok idazten ditut, lana eginda ondoren, eta ze sugeritzen zit, ordun, los sentidos ordun, idazten ditut. Nisa, 50 urte, daramatzazu artearen munduan, zerbait geratzen al zaizu egiteko? Nik uste bai ez. Momentu hontan, hainbeste lan egin dut, baino beti gelditzen da zeo zer. Nik uste dut hoi ez dala bukatzen, egiten dezunen bihotzetik eta intuiziotik zer ateratzen zaizun, mundu berri asko daude. Bukatu aurretik, aipatu nahi zenidan, azkar-azkar, erakusketa honetaz gain, Latires honetaz gain, beste bat ere badaukazula momentu honetan. Bai, izena du Genesis, eta han oso interesgarria da, Sakanan galerin, hemen Donostin, parken ondoan, eta, interesgarria da, zeatik da, pinturak, lehenengok eta han bukatzen don, epoka hemen hasten da. Así que interesgarria da biak ikustea. Tako askoz ze ordun zabalagoa da artea, nere artea. Han dau pintura gehiago, hemen baino ere, baino hemen ere bai dau pintura geometriko, izan dala niretzako oso interesgarria, zergatikan ematen dizu beste mundu batzuta askoz ze zabalagoa. Oso ondo, mezua zabalduta geratzen da, bi erakusketa horietara etortzeko gonbidapena, honen kasuan, Latires honen kasuan, esan dugu datorren astelehenera arte, abenduaren 8 arte egongo dela ikusgai, eta Nisa Goiburu, zorionak bai bi erakusketa hauengatik eta baita orokorrean, zure ibilbide oparo horrengatik. Eskerrik asko gurekin izategatik. Eskerrik asko zueri? Eta ez da bat arte. Hortxe gonbidapena, asteburu luze honetan seguru zuetako askok ere burutan duzuena da.